Bueno, ba, berriro ere, beste urte batean ere, ba, justu esan ez duenak garrantzi gehiago hartzen du, esan duenak baino, ez, azken finean egin zuen diskursoan inolaz ere etzun itzein monarkiari buruz, etzun itzein Juan Carlos I erregeak Abu Dhabin egiten duenari buruz, monarkiari buruz eta dauden korrupzioak eta ustelkeriak asolatu duen instituzio erakunde horri buruz, etzun aipamenik bat erekin. Gauza askotaz bai, hitz egin zuen eta horretaz ez. Ba bueno, honek frogatzen du berriro ere gauzak nola dauden estatu espainol honetan, honek frogatzen du ere alako, ez dakit, ironitate puntu batekin ere esatera erabantziola oraingo erregeari duintasuna eta gizatasuna behar dela erakunde publiko eta instituzioetatik eta justu beraiek esatea hori ba ironia puntu bat ere badu, ez? Nik uste dut gai hauekin ari dela momentu honetan horrelako kortafuegos bat edo egin nahian bi erregen artean, hau da, orain dagoenari libratzeko errege etxeak egin dituen guztiei buruz eta bide batez ere monarkia hau asentatzea konstituzioan eta aipamen ugari ere egin zitun Felipe erregeak konstituzioari buruz, egia da beraien zutabe nagusietako badela eta monarkiaren mantentzea ere hortan datzala, azken finean, nundi gatozen kontutan eduki behar genuela esan zuen ere erregeak kurioski ez, eta badakigu, ederki asko dakigu, nundi datorren monarkia hau, frankismoti dator zuzenean, eta gauza hauek aldatzen ez diren bitartean, hemen Estatu Espainola demokratizatzea ezinezkoa izango da.